Bideoan ikusten duzuenez, pertsona batek kopa batera garrasi egiterakoan kopa apurtu egiten du. Baina hau zergatik gertatzen da. Goazen arbelera. Bideoan ikusten duzuena hau da. Azkenean pertsona batek kopa batera garrasi egiten du eta kopa apurtu egiten da. Hau erresonantzagatik gertatzen da. Kopak ahotsaren erresonantzia edo vibrazio bera hartzen duenean hau apurtu egiten da. Zein da honen prozesua? Egin behar dugun lehen gauza da koparik kolpe bat emun. Beti kopa apurtu barik, toke txikitxo bat. Eta saiatu bagara, gure ahotsarekin zaratori imitatzea. Egin dezakeguna da, pajita bat edo paperezko bolatxo bat kopa barruan sartu, eta gu garrasi egiterakoan ikusiko dugu nola pajita edo bolatxoa mugitu egiten da. Hau da, mugitzen hasten danean, gu efektu honen gertu egongo gara. Beraz, kopa esan dakoa, kopa ahotsarekin bere erresonantzia lortzen dugunean, kopa apurtu egingo da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.